No, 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 era a gaur goizeko bi aste hauetako erantzuna eta komentatu diate zuei guztioi emateko eskerrak hemen pasatzeagatik azken astea azken hau eta hauetan gazten zenidei elkartasun, maitasun osoa erakutsi nahi dugu egunokat erakutsi dezuen jarrera bati eta elintasun osoa bati momentuna zauetan ari obero dela eman nahi dizkitu dugu zuen Bilabenik besarkadak bihazten dizkiagu hemendik, asegunetik, Adur, Lorente, Zola, Espera, Aretxe, eta hori izpeteako dugu horreta. Matik alazteak, Martik edeko espetxeak,
zapaldu ere ez dutela egin. Instituziones penitenciarasek jada jarri dien mendekuzko destinu kartela. Trasladoan egongo dira ordu hauetan, besarkadak eta animoa guztietako. Zaitarekin esnatu gara astegunean. Urteetan ikusi diko dispositibo handienarekin. Herri arresiaren kontra egin dute armak posirik duen 300 bat ertzaine. Gure gazteak babesteari usteko gombita egin dute, baina hemendik ez da inor joan. Hemen herri duin bat dagoelako eta gazte uste baino latzagoa izan da. Baina erakutsi dugu, behin erabaki bat hartuta, atzera ezinezkoak garela. Behin erabaki bat hartuta, burura jo erabateko autua egiten dugula. Eta autua argia dugu, epaiketa politiko guztiak etetea, eskubide zibil eta politikoak behin betiko errespetatuak izatea. Bideak ere izena du, eta argutzi dugu hemen Donostiko bulebarrean, herri arresia osatzea. Era masiboan, konprometituan, desobediente aktiboan, baina baketsua erabili, lortu dezakegu. Euskal Herriak erakutsi du, ez dagoela prest egoera honekin jarraitzeko. Aukera izan dugu elkartasuna praktikan jartzeko. Eta txiroketa eta injustizien kontra gure eskuetan dagoen guztia egiteko. 10 egun historikoak pasa ditugu bulebarrean. Hala ere, gogoratzea hemen ez dela amaitzen. Izan dadila astegune hau herri harresia eraikitzeko atzera ezinezko urratsa. Izan daitezen behin betiko Euskal Herrian proiektu guztiak libre eta legal. Hau pastuen, hau haudia izan da, haudia zarete, eskerrik asko.